Aze Luzarraga daukagu gurekin, literaturaz eta beste kontu batzuez solasaldi eder bat izateko. Kaixo, Aze, zer moduz? Arratsaldeon, ondo, hemen zugaz gainerez txartozi. Aurretik Antonio Casado Darrotxarekin egon naiz, eta saio honek elkarrizkatea dauka izena, eta zuretzako galdera bat proposatu dit gainera, eta braustako baten botako dizut. Eta hala galdetu dit. Zein den Txileko zure idazle gustoko bat, edo idazlea ez bada aipatuko zenuken artista bat? Burura etorri da lehenengoa, oso topiko izango da, baina Bolaño. Bolaño gustatzen pilo bat. Eta, hombre, artistak beste batzuk musikakoak eta baina ja punk mundua sartuko ginen, baina geldituko nez Bolañosekin, ze asko gustatzen zait. Punk mundua aipatu duzula, zu talde baten abeslari aritu zinen, Punkaminen. Nola uztartzen da punka literaturarekin? Agian punkak bat ezian aukera normalen literaturan behatzen zu gauzak esateko modu bat, zainduagoa, hizkuntza bat erabilizeta eta punka da estanda bat. Bota guztia eta miari koskaik egin barik eta amorroa ateratzea. Eta oso askatzailea da. Beraz, oso horreza da gauza bilak uztartzea, ze mundu bidira, baina nire kasuan apurra gauza berberei buruz hitz egiteko. Eta koske egiten diotzazu zure buruari nobelak idazterakoan? Bilatzen duzu beste hizkera bat. Literaturan ez den berez beste hizkera bat ateratzen zait. Eta mezua beste modu bat ateratzeko da berezkoa, ez da alegin bat, baina punkan bebai da berezten zait beste modu batean. Modu zuzenago batean, ez da gauzak esateko. Beti gustatzen ironia, literaturan, beti ironia, sarkasmoa eta halako gauzak beti gustatzen zaizkit, biletan, baina punkan da gordinagoa. Zehazel, laster batean argitaratuko duzu zure 9. novela izango dena. Harin esaten da, 9. eleberria, Bahiketa, zer aurreratu zeinke? 9 eta, lehenengoa 2003 izan da, pasadira 17 urte, eta hau novela, azken novela hau, Bahiketa hasi izan sortzen Buenos Airesen. Esperientzia, esan gauza asko uztartu ziren hor, ni bigarrenez joan da Buenos Airesera, han lagune biren etxean, psikologoak ziren biak, eta ostatu maziguten niri eta orduko neska lagunari hasieran lur hartzeko, eta gau baten neurekin porro batzuk errez eukin nuen esperientzia nahiko txarra, holako buklean sartu eta gauza, eta momentu horretan nenbilen Oran Pamuken liburu beltza irakurtzen. Eta gauza bizek purbet ostatu ziren, konexio bat sortu zen esperientzia eta irakurketaren artean, eta sortu zen historio hori. Orduan da Buenos Airesen garatutako historio bat, gehiena idatzi nuen Buenos Airesen nengoela, bioklik amaitu orduko heldu nion, eta gero jamaitu nuen Bermion. Eta badeko neurri handi baten asko da omenaldia bai, ezta? Nik ezagutu dan Buenos Aires horri egindako omenaldia. Saiestu dut, batzutan gustatzen zen liburuetan omenaldiak egitea inguruko pertsona batzuei, baina Buenos Airesen hainbat lagun egin nuen, eta danak dira zirkulo berekoak, baten bat aitatuzkero danak aitatu behar nituen. Orduan, ez da, eragin pertsonen artean inorez izatea, inor ezaguna, edo keinurik eta inoriz, ez datzean gero kexuak etorriko ziren. Ni zergatik ez. Orduan, apur bat hango esperientzietan oinarrituta, eta, bidaia apur bat lisergikoa da, ez da,
Osea, liburu laburra da, baina jarraitzeko eta mekanika harrapatzeko eta apur bat konplexua. Ze protagonistak narratza, apur bat gehien ikusten da protagonistaetako baten begietatik, eta pertsonai hori ez da oso orekatua bere buruan, orduan bidaia apur bat soroak dekoz bere buruan, eta beti interpretatzeaz hortik zer den errealitatea eta zer den bere buruak asmatzen dituen gauzak. Eta da, pertsonaia euskaldun bi, Euskal Herritik aspaldi, 80 hasieraren Euskal Herritik ihes egin zutenak eta Buenos Airesera joan, eta haietako bat desagertu da, eta beste hasi da paranoia batekin, bestean baitu duten, zer gertatu den, eta orduan ezagutzen da apur bat bien arteko harremana, eta Buenos Aires bizandokoa, baina dena beste pertsonai honen buruak distortzionatuta, ez da, horren bako zerbait. Hor da, kontzientzia txarrak, askotan harremanetan gertatzen sortzen diren lotura batzutan toksikoak bai, edo elkarren mendekotasunak, eta gauzari buruz hitz egiteko. Txalaparta argitaletxean argitaratuko da, plaster batean, azal ederra dauka, por cierto. Bai, Montinien lan ederra, harritu ninduen, beti daukazu hori jakin minori, zelako itxura eukiko da aurra, noren antza eukiko duen. Da ikusi nuenean horrek buru bizek, alde batera begira, bestea bata koloretan, bestea grisa, bestea begia zabali, bestea itxita, eta ikusi nuen simbolismo asko oso ondo bat egiten zena liburuakin. Baina orain dela gutxi, atera duzu beste eleberri bat, inoren mundua, elkarren, esan daiteke, gazteago entzat edo etiketatu dute, hitz egingo dugu etiketen inguruan ere, zer deritzozun. Eta gainera horretan ilustrazioek eta mapek edo bere badaukate garrantzia. Inoren mundua. Bai, Unai Aranaen lan ederra da hor. Hori izan aspaldiko proiektua, hori euskeraz hasitako nire bigarren proiektua, unibertsitate garaian. Baina gelditu zen hor, momentu horretan nengoen idazten Amaik Izpilu Ganbil, gero nire lehenengo novela izango zena, eta gelditu zen hor, lehenengo kapitula idatzita, eta bigarren hasita, eta mapak eskuz egin, arkatzez, hor ikusten da mapa, gero Unai Aranak egin dau, dotore, nire esan hori arkatzez egindako gauza bat, eta gero ikusi nuen ere, digo, ze politze. Da hori, pertsonaiak, eta hori, banekan hor. Baina gero gelditu zen, esan bere momentua iritzi, ezin zen beste kezka batzuekin. Garai hartan asko irakurtzen nuen, Tolkien eta holako fantasia epikoa eta holako gauzak, eta ni baneuzkan lehenago erderaz idazten nuen, eta nituen holako estilo horretako liburu batzuk erderaz idatzita. Hor asmatu nituen elfoak eta holako ziren moduan, hor asmatu nituen beste tribu edo zera batzu zina punkin bezalakoak eta komunan anarkistetan bizi zirenak, holako mundu fantastiko bat, hori dekan gazteleraz. Eta momentu baten holako liburuetan beti pisu nagusia eta beti da gizona eta beti da holako mundu patriarkal bat. Eta beti da hori hierarkiak eta liderrak eta danak beti izaten dira gizonak eta emakumeak izaten dira por bat apaingarri edo ez dira egoten hain garatuta eta honetan protagonistak 3 emakume izango dira eta gainera izango da mundu maskulino horretan tokirik ez daukaten pertsona edo kontatzen direzenak eta por bat horri aurre egiten dieten olako emakumea beste zera bat. Eta momentu hartan, gaur egun hori oso modan dago, momentu hartan hori, ni neukan hori behar hori, baina hor gelditu zen. Eta orduan duela urte pare bat, gogoratu nintzen horrekin, eta hasieran helduentzako zegoen pentsatuta, eta erabaki nuen apur bat moldatzea, gazte literatur hori, etiketa horretan apur bat sartzeko, apur bat moldaketa txiki batzuk egin, eta horretik ni beti inot berez helduentzako pentsatutako novela bat dela, baina gazte literatura modan atera da.
Eta, bueno, ni definitzen du nire novela anarkofeminista. Azel Luzarragaren lehenengo liburua leku honetatik 100 metrora aurkeztu zen, horratzean ikusten den inguru horretan. Azelen handik honako literaturaren ezaugarriak aipatu ezkero, esango nuke lehenik eta behin, bere idazteko grina hortik sortu da obra luzea, horretarako behar da ekina, hau da, ekin eta ekin, egoera ezberdin askotan bizi izan da ere, Europan zein Ameriketan berak idazten segitu izan du, eta obra osatzen. Azkenengoa baiketa pasatu egin zidan azken aurreko bertsioan begiratzeko. Gustoko izan nuen, proposamenak egin nizkion, lehenik eta behin liburuan Argentinan sentitu izan nintzelako, bigarrenik zidalako liburua dantza pauso bakarrean idatzia zela hasita amaitu, pertsonaiak egundokoak ziren niretzako, bitxiak, harrigarriak, bertan sentitzearen sentimendu hori eta azken kolpe bat novelaren esanahia argitzen duena, ez dut esango zein den, Azelen betiko kezkak, gizarteaz, giza harremanez, zorionaren posibilitatea ala ez, eta hortik baragia, sexua, maitasuna eta osagarri guzti horiek. Horregatik baiketa izango da Durangoko azokarako Azelen liburua, eta baiketa horretatik hasierako lerro batzuk irakurriko ditut. Aftershave zaporea oraindik ahoan. Aftershave zaporea kafearena baino are indartsuagoa. Gizon zaporea, arrakasta zaporea, gilet zaporea, gilotina zaporea, gel apartzuan, eta nikotina usaina begietan. Gizontasun berbera garai batean, erretzailea cowboys jantzita eta zaldiz zebiltzanetakoa. Idazmakinaren islan ordea, bizarra egin gabeko aurpegia. Aftershave zaporea duen aurpegi bizarduna. Gizon peto-petoa. Erritmo honetan doa nolabait baiketa novela hau. Ez nuke esango aldentzen denik askorik bere obsesioetatik, bai ostera azken aurrekoa izan den bioklik horretatik, eta bioklik hori orain pikin bat profetikotzat ere badaukat, COVID-19 gaiztoak ekarri gaituen egoera honetan, ez dakigu ze ordena berri sortuko den munduan, ezta? Eta Azelek planteatu dituenak beteko diren, hortik joango diren. Dena dela, oraingoz ni baiketa honekin geratzen naiz, liburua laburragoa da, ez dakit sendoa, trinkoa, eta itxaroten dut, espero dut Azelen libururik arrakastatsuena izatea. Aipatu dozu zeu zer horrek, 11 ispilu ganbil, izan zala zure lehenengo liburue, 2003an argitaratu zen duen, eta zeuk zer horrek esan duzu, aurretik gazteleraz edo gaztelaniaz idazten zenduala. Nola eman zenduen pauso hori? Claro, nien naiz euskaldun zarra. Etxean beti egon zan giroa, gurasoek aita mundakarra da, baina 6 urtekin joan zan Bilbora bizitzen, eta galdu zauen. Ezkin apurbet, mundakako euskera apurbet, baina gitxi. Orduan, aitite amamak danak okitute euskaldunak, baina etxean amaren parteko amama etortzen zan itxikian nintzela guri euskera apur bat irakasten, bizkaiera eta holan, baina ni txikiena nintzena beti zenen apur bet, bazterrean eta niri sostien irakasten, beti ikasi gure. Eta orduan, derrigorrez idatzi behar nuen erderaz. Eta ja, unibertsitate garaian, eroaki nuen nire literatura
emongo natzala euskarari, eta ez gaztelani. Bueno, gaztenean badeko bere idazleak, asko da, eta ni euskarari monguratzat, eta orduan, euskaltegian sartu, euskal filologia ikasten hasi, eta euskal filologia lehenengo mailan nengoela, jasi nintzen lehenengo novela idazten euskaraz, Maik Espioan gelia zuzenean bota nintzen piztinara. Nahiko poema bere erotikoa edo zantzu erotikoekin. Oso, bai, editorea gaia Labairu ikastegiak argitatu zuen, eta editoreak esazia, gehiago, bairatzago pasarte batzuk erotikoa baino gehiago pornografikoa ziela. Eta badauka historia horrek ekarri dago historia oso bitzi bat. Ni orduan baneukan lagun bat, baino gehiago, bat kartzelan, eta lagun horren neska laguna be, kartzelan zegoen, etakoak izateagatik. Eta nire laguna mutilak ezekien euskeraz irakurtzeko beste, baina eskatzen beti liburua sinatuta bere neska lagunarentzako. Orduan hori izan lehenengoa, eta iritsi zen kartzelara, emakumeen kartzelara, eta antza emakumei gustatzen zitzaien erotiko hori, eta eskuz esku ibili zera, emakume presoen artean, eta esaten, kartzelan bietu, mito erotiko bat, dana bai zure liburuakin, hori da, nire liburuaz gitxiz, espero nuen, holako buelta bat, emotea, literatura badauzka holako ezustekoak. Bai, 2003ko zure lehenengo debut horretan, horre gero Igartza saria irabazi zenduan, ezta? Karonterekin, eta Karonte eta beste liburu batzutan ikusten da beste asmo batzuk, beste preokupazio batzuk, ezta? Biokliken ere errepikatzen direnak. Maik Espioan erotikoa da, baina bai ziren keska moralak eta izakeran, berez, da nahiko filosofikoa, beti azpimarratzen da bestea, baina eta askotan konturatu naiz gerora, ni ez naiz oso nietzearra, baina liburu hori nahiko nietzearra dela, oso antimoralista, baina da hori, ikuspuntu filosofiko batetik pentsatutako guztia. Baina gero urte berean, jaso nuen albiste hori Igartza beka irabazi nuela, eta Karonte atera zeina 2005ean. Eta azkenean antzeko kezka daude liburu guztietan. Beti nabil, alde batetik, zek egiten gaitzuen gure nortasunan nondik zelan eratzen den, zein dien gure piezak, ez da, puzleak gara eta nondik datozen pieza horiek. Orduan Karonte esan kontzientziaren kontrolaren gaineko hori esan lehenengo libura distopikoa edo zientzia fikzio hurbila, baina beti dago hori, ez da, horrengo liburuetan, biokliken, hori gizarteen kontrol teknologikoa, gaur egun gainen daukaguna. Gainera hori hasi nintzen lehenengo Zirriborroa Bermeo 2007 edo, eta gero azkenean argitaratatu zenerako, 2018erako, niretzako orduan proiekzioak zirenak, asko beteta ziren, berandu nabil. Hasi nintzenean ematen zaun goizala, eta historiak harrapatu nahi. Harrapatu gaituen beste kontu bat izan da, konfinamentua, eta zuk baukazu blog bat, ezta? Eta bertan, zure baimenarekin, orain dela gutxi idatzi duzun pasarte bat aterako dut. Esaten duzu, badago bizitza bat gogoratzen ez dudana, badago bizitza bat kaiolarik ikusten ez nuena, badago bizitza bat kaiola ikusi nuena, badago bizitza bat kaiola barruan beste kaiola bat topatu nuena. Ez dago bizitzarik kaiola orotatik at, denok iesi ez bagoaz batera. Bai. Zelan bizi izan duzu kaiola edo konfinamentua? Hain zuzen nik sentitzen beti gure gizartea kaiola bat dela, eta kaiola horren barruan badaudela beste kaiola batzuk, eta azken hilabetetan egon gara are kaiola txikiago baten sartuta. Ni beti nago inposizio guztien kontra. Nago estatu poliziaren kontra, estatuaren kontra, estatu ororen kontra, baina bereziki estatu poliziaren kontra, eta bazen lehenengo albiste hori alarma egoera eta ezingo ginela eta polizia zaintzen eta hasi nintzen momentuan laguni esaten,
badekogu estatu polizial bat de facto aurrerantzea. Eta beraz horrekin oso kritikoa izan. Esaldi berean, inguruko batzuek, beti, bueno, eta zer egin diteke, dio, zer egin oso egora gatza da, ez gara ibiliko ultraeskuindarren moduen, azken finean erantzukizun bat be badao, virusa badao, eta kontuan irezako da erantzukizunez jokatzea. Orduan oso gatza egiten da adieraztea disidentzia hori, aldi berean ez dozu jokatu gure besteak arriskuan jarriz, baina eta nire bizi modurako ez da aldaketan diri, zenik ordu gehienak etxean ematen ditut, ja telelana aspalditik egiten dut eta arratzaldeak beti ematen dut etxean irakurtzen, gauzak egiten. Orduan niretzako ez da izan bakarrik hori inposatuta egotea. Baina pentsatzen nuen, mundu guztiak ez daukala etxe eroso, higieniko, osasungarri bat, are gehiago, jende askok ez dauk etxerik, eta psikologikoki eta fizikoki hori jende askorentzako oso gogorra, nire gurasoengan ikusi dut pasadira hilabeteak, eta daula 3 hilabete, baina asko sokerrago, bai burutik, bai fizikoki, ospote eginda. Eta inozoka, ezin pasio bat emotea mendira, ze arrisku dago virusekin mendian, ez dakit, Eta bueno, en fin, eta gainera aprobetsatu du, biokliken aipatzen dudana, are gehiago hurbiltzeko, teknologiak, aplikazioak ikusteko norekin gauden, ez dakizen, ez da ikusten dio, baina zer gizartetan normaltasun berria da, dardarka. Zer etorriko den. Ekarri dizu egoera berri honek, Karonte, bioklik eta beste ideia bat erna muindu jatzu horren inguruan, horri ezakit trilogia bat egiteko edo... Bueno, trilogia etorriko da, baina bainokan liburu bat eginda, ez dakit datorren urterako aterako den, apur bat trilogia distopiko bat osatuko duena, eta konturatu nintzen zerikusi handia dekola egoera honegaz, eta gero eta nik uste dut arrisko handia dagoela diskurtso ekofascista, neomaltusiano, eugenesikoak gero eta pisu handiagoa eukitzeko. Beti gizakiak gehiegi garela eta populazioa eta hori nork erabakitzen duen, nor geratzen den, norrez, nordekon eskubidea ugaltzeko, eta justu 3. distopia horretan joan nahi askoz urrunago, 2222 urtera joan naiz, eta horri dago lotuta, biztanleriaren txikitzea eta... Baina, bueno, baneukan amaituta, ez da, koronavirusak ez da eraginik. Zu laugarrenik ekarriko edo akaso. Audio bere buruari buruz, Aze Luzarraga Zarrabeitiak bere webgunean. Idazlea, anarkista, euskalduna, itzultzailea, musikari nahia, semea, neba, osaba, adiskidea, lotxatia, lotxabakoa, ikaslea, irakurlea, alferra, burugogorra, itzontzia, sukaldaria, etxeko gizona. Zer definitzen du pertsona bat? Batek daki. Zer eta nor naiz beraz? Ezagutzen nauen bakoitzak zerbait esan lezake, eta esan daitezkeen denak ez ditut gogoan izango, egia baldin badira ere. Hortaz, zer jarri biografia batean? Datu objektibo batzuk agian. 1971an jaio nintzela, Begoñan, Bilboko auzoa, Errepublika Independentea. Datu subjektiboagoa, bilbotarra bezain, mundakarra sentitu naizela. Beste datu objektibo bat. Buenos Airesen 5 urte eman ondoren Bermeoko portuari begira nago berriro. Titulu akademiko batzuk ditut eta ikasten jarraitzen dut. Gehiena, doktrinamendu esparru ofizialetatik kanpo ikasi ere. Batek daki, agian Wikipedian dago egiazko biografia. Wikipediara joz gero, bere biografian azpimarratuta agertzen den pasarte bat topatuko du. Hain zuzen, 2009ko martxoan, Txilera bizitzera joan zen, eta han Maputxeen egoera ezagutu zuen bertatik bertara.
Urtearen azken egunean, 2009ko abenduaren 31an, atxilo hartu zuten, atentatu saiakera batekin zerikusia zuela leporatuta. Anarkista den arren, eta FARC erakundeekin harremanetan zegoela ziurtatu zuten zenbait egunkarik. Eta 2010ko irailaren hasieran, Txilek 220 eguneko espetxe zigorra jarri zion euskal idazleari. Hala ere, urriaren batean mundakan zegoen, baina Interpoleko zerrendan jarraitzen du. Korapilo hori askatzeko ahaleginetan dabil, hanbat lagunekin batera, Azel terrorista mesedez kanpainaren bidez, eta bitartean idazten jarraitzen du. Izan ere, Txilera joan zenerako bazituen 4 liburu argitaratuta. Amaika ispilu ganbil, Karonte Igartza sariaren irabazlea, Mozorroaren xarma eta Abarazka. Eta geroztik beste 5 atera ditu. Azkena, aurten bertan, Bahiketa. Luzarraga berak webgunean dioenez, 2012an sortu zen liburuaren hazia, Argentinan zela, Ramos Mejian, lagun psikoanalista batzuen etxean, paranoia eta marihuana tarteko. Oran Pamukek ere badu errua, haren liburu beltza ari baitzen irakurtzen, eta katuek, Argentinatik berekin batera Euskal Herriratutako 2 katuek zehazki. Gehiago jakin nahi izan ezkero, Luzarragak egiten dizu gonbita. Irakurri nahi duzuena jetxi, eta gogoa baduzue, zuen iritziak eta hausnarketak bidali. Zeu ofizioz itzultzaile lanetan aritzen zara, beraz, nola daramazu itzultzearen lana, literatura, itzuli barik, testu esan dezagun administratiboa eta itzultzen dituzu? Bai, ez dira testurik erakargarrienak itzultzeko, baina, ematen didana da askatasune handiatzean egiten dut lan. Eta gainean freelance naz, autonoma, baina enpresa batekin dekot akordio bat, beti egiten dut enpresa horrentzat. Eta, ekin oso ondo portatu dira beti, orduan badakien astelenetik eguenera itzulpenak, eta ja, barikoa dira nire literaturarako, eta orduan bariku zapatu eta igandeak ematen ditut goizean literatura murgilduta. Eta, nahiko horreza da... Metodikoa da, Azel Luzarraga? Metodikoa ez dela? Oso, bai. Nire inguruko batzuk barra egiten dozte beti oso sistematizatu da dana, eta bai, nahiko ordutegiak eta oso antolatua ez. Eta dute arresten duela. Eta irakurketak aukeratzerako orduan ere danetatik hartzen duenetarikoa zara, edo horretan ere badaukazu joera bat? Beti ditut liburu 2 aldi berean, zandaka bata fikziozkoa, bestea ez fikzioa, eta ez fikzioarekin gainera joan naiz egiten apurua gauza nahiko metodikoa, filosofia nazioa Platon aurrera eta apur bat kronologikoki joan oina banabil iritzi naiz 20. mendera, kronologia horretan ere nahiko metodikoa. Eta fikzioarekin nahi libreagoa. Gehiago kostatzen beti ipuin liburuak eta poemak, gustatzen gauza luzeak. Ani emon, ez dakit, Kapitalaren 3 liburuak irakurri ditut, berdean, 1000 orrialde ukitzea, 1000 orrialde. Baina gehiago kostatzen zait, bebai aldizkariak, artikuluak, holako gauza gehiago kostatzen zait, luzeak baino. Baina, hori gaberako usten dut beti poema liburuen bat. Eta sare sozialak, hain modan dauden sare sozialak? Saiatu naiz apur bat desintoxikatzen, ez guztiz, baina bolada baten Facebook esan hori, denbora piloa. Orain Facebook nahiko baztertu dut, eta horre irabazi dut denbora neure burentzako, eta nire etxeak eskertzen du, hain askoz txukunago daukat. Eta, oin lehen Twitter ez nuenia erabiltzen, eta orain gehiago erabiltzen dut Twitter, Facebook baino. Baina lan bere, Twitterren batzutan nire artikulua zehaz idazten badut horren eskaitzen dut, edo nire liburuaren azalak eda, baina egiten dudan gehiena da bertxiokatu
errepresaren inguruko gauzak, kontu anarkistaren jarraipen egiten dut batez ere, eta apur bat politikoki eta zelgi interesten zaizkidan gauzak bertsolatu. Baina ez gustatzen nire bizi... Batzutan bai irakurtzen nabizen liburuen azalak, libure arrasi atera, eta batzutan ipintzen dut hau nabili irakurtzen. Beste barik, baina komentario barik edo lan. Baina gauza pertsonalagoetan, eta esaterako ez lar gustatzen. Nire argazkirik normalean ez dute ipintzen sare sozialetan. Bueno, laster egingo dugu baiketaren publizitate bizkat ezta, sare sozialetan, baina oso gustora egona zugaz Asel eta elkarrizkate honek gero beste gonbidatu bat ekarriko dau, eta nik zuretzako galdera badekot urrengo gonbidatuarentzat, Goizalde Landabasorentzat 1362 kilometro euri liburue ataraban, non hainbat emakume aintzindari referente agertzen diren, eta ia liburu argitaratu ostean liurarik eragin dotzon edo aipatzea gustoko jakon beste emakume aintzindaririk ekarri nahi dozkune plaza honetara. Ondo galdetuko diot. Bota nire partez. Bai, galdetuko diot, falta barik. Plazera, Asel Luzarraga. Eskerrik asko. Bueno, entzun duzue, laster hemen edukiko dut nik Goizalde Landabaso, eta bera elkarrizketatu dut, elkarrizkate hau osatzeko.